Ongi etorria Gernikako Bakearen Museora. Museo hau 1988an zabaldu zuen Gernika Lumoko udalak eta 2002tik aurrera fundazio bat da, zeinetan Gernika Lumoko udala, Bizkaiko Foru Aldundia eta Eusko Jaurlaritza ditugu patrono bezala. Museo honek hiru galderen inguruan hausnarketa bat egin nahi du. Zer da bakea? Zer gertatu zen Gernikan bake ezaren momentu batean, gerra zibil garaian eta bombardeo garaian, eta zer gertatzen den gaur egun munduan bakearekin eta giza eskubideekin. Museo honek zerbitzu ezberdinak eskaintzen ditu, dokumentazio zentru espezializatu bat, hezkuntza arlo bat, eta bisita gidatuak 4 hizkuntzetan. Eta honetaz aparte, museoa oso sare nazional eta nazioarteko sareen kide aktiboa da. Haietatik batzuk aipatzeko, iPad, Giza Eskubideen Foroa, International Network of Museums for Peace, Sites of Conscience eta ICOM. Zer da bakea? Bakea hizkuntza desberdinen arteko oreka da, kultura, jarduera eta egoera desberdinen oreka. Azken finean, mundua bizi garenok geure buruetan dauzkagun milaka desioen arteko oreka gordetzea da bakea. Bakea bizitzan sustraitzen den energia positiboa da. Bakea geure baitan, borondatean eta almenean sustraitzen da. Ez biolentzian oinarritzen da eta uste du oraindik mundu aldatzeko gai garela. Ez dago bakerako biderik. Bakea bera da bidea. Lehen kontzeptua eta ziurrenik guztien artean ezagunena bake hitzartua da edo Pax Romana ere sarritan esaten zaio. Izan ere gerra osteko bake akordioei erreferentzia egiten die. Kontuan eduki behar dugun gauza bada, bakea ez dela gerraren kontrakoa. Amaitutzat ematen diren hainbat gerra, bakea akordioa sinatu ostean, indarrean jarraitzen dute eta ez dira bake errealaren egoera. Makina bat adibide jarri genuke, Irak, Afganistan, besteak beste. Bigarren kontzeptua barruko bakea da, meditazioa eta erretiroaren bitartez lortzen duguna, kontemplazioaren bitartez edo sinesdunentzako otoitz bat eginez. Baina baita ere, sentitzen dugun zerbait da, eguneroko bizitzan gustukoak ditugun gauzak eginez lor daitekeena. Hirugarren kontzeptuak naturari egiten dio referentzia, eko bakesaletasuna, edo naturari zor diogun errespetua. Zer egiten ari gara gure ingurugiroak ematen dizkigun baliabideekin? Zaborra edo nora botatzen dugu, ibaiak kutsatzen ari gara, eta ez gara konturatzen honek izugarrizko eragina duela gatazka berrien sorreran. Beraz, hurrengo galdera egin diezaiokegu geure buruari. Zein motatako planeta utziko diegu atzetik datozen belaunaldiei? Laugarren kontzeptua eguneroko bakea da. Zer behar dugu bakean bizitzeko? Eguneroko bizitzan aurrera egiteko guztiok eduki beharko genituzke oinarrizko beharrizanak asetuta. Janaria, hezkuntza, bizilekua, lana, justizia. Baina oinarrizko beharrizana betetzen ez diren lekuetan, gatazak etengabean sortzen ari dira, adibidez janzkera eta esplotazioa, 21. mendeko esklabutza, emakumeen aurkako indarkeria. Ibilbide hau bukatu nahi dugu, bakearen aldeko lan honetan guztiok zerbait egin dezakegula gogoratuz. Denok ezagutzen ditugu bakearen aldeko mugimenduan buru izen diren pertsonak, Martin Luther King, Gandhi, Mandela, eta geu ere izen gaitezke mugimendu horren parte. Pasilio honen ostean, 21. mendeko bakearen gelara heltzen gara, non oso garrantzitsua den ulertzea, gatazka hitzak ez duela zertan eduki behar esan nahi negatiborik, eta bai ordea, hasi aldaketara bideratzen gaituen momentua. Ondo ez doazen gauza konpontzeko aukera da, eta zeintzuk dira erramienta edo tresna egokienak bakearen alde lan egiteko? Zein tresna erabil dezakegu gure eguneroko gatazka konpontzeko? Irmotasunez hitz egitea, giza eskubideak errespetatzea, bestearen lekuan jartzea, iritzi desberdinak entzutea edota amankomunean duguna bilatzea. Bezalako tresna errazak, baina aldi berean oso zailak erabil ditzakegu. Indarkeria zuzena, fisikoa, itxeskoa edo ikus daitekena izozmendiaren punta da. Bere osotasuna osotzen duen 10%-a baino ez. Baina gainontzeko 80%-a, uraren azpian dagoena hori da zati garrantzitsuena. Ikusten ez den indarkeria, estrukturala eta kulturala. Hauek dira indarkeria zuzena eragiten dutenak. Indarkeria zuzenaren adibide ugari ditugu, bata bestea jotzea, iraintzea, gauzak apurtzea eta bar.
indarkeria estrukturalaren adibide bat baztertzea izango litzateke. Indarkeria kulturalaren adibideak sexismoa, arrazakeria, zein hizkuntzan mintzatzea erabakitzeko askatasuna. Gaur egun bakearen alde lan egiteko izozmendi horri buelta eman behar diogu. Estrukturak eraldatuz, indarkeriaren kultura mundu justu bategantik aldatuz. Orain, museoak proposatzen duen bigarren galdera aztertzera goaz. Hau da, Gernika Lumoko bombardaketan eta Espainiako gerrate zibilian gertatutakoa. Denboran zehar bidaia bat egingo dugu eta 1937ko apirilaren 26ra joango gara. Begoñaren etxera sartzera gonbidatzen zaitut eta Gernikako emakume honek bere orduko bizitza ezagutzera emango digu. Eta berarekin batera, egun horretan gertatutakoa bizi ahal izango dugu une batez. Bombardaketa bizi eta gero Gernika ahul eta hauskor baten aurrean aurkitzen gara, suntxituta dagoena, ikus dezakezuen bezala. Egongela honetan zehar, Gernika Lumoko une historiko garrantzitsuenak azaltzen joango gara. Gernika betidanik izenda simboloa euskaldun ontzat. Bere historioa apirilaren 26ko bombardaketaren eta Picassok sortutako Gernika baino lehenagokoa da. Nola zen Gernika 30. hamarkadan? Zerk ekarri zuen Gerra Zibil Espainiarra? Egoera larri honetara zelan iristen den ulertzeko oso garrantzitsua da jakitea aurreko urteak oso sasoi nahasita astoratuak zirela, tentsio sozial eta politikoak direla eta. Ondorioz, demokratikoki hautatua izan zen bigarren errepublikako gobernuaren aurkako altxamendua ematen da militarren eskutik. Azken batean, huts egin zuen estatu kolpe honen ondorioa da Espainiako Gerra Zibila. Gerra hau, 1936an hasi eta 1939an bukatzen da. Espainia bi bandotan banatzen du, errepublikarrak batetik eta rebeldeak nazionalak edo matxinatuak bestetik. Frankok Madril hartu ezin duela ikusirik iparraldeko kanpainari hasiera ematen dio. 1937ko udaberri zen, Otxandio, Durango, Gernika eta bestelako bombardaketekin. Ekainaren 19an Bilbo erortzen denean Euskadin gerra amaitutzat ematen da. Aipatutako iparraldeko kanpaina Mola Generalean agindupean martxoaren 31ik aurrera biziagotu egiten da, Durango bombardatzen den egunean. Gernikako bombardaketarekin bere une garrantzitsuena eta simbolikoenera ailegatzen da. Begoña kontatu digunez, bombardaketaren eguna astelena zen, merkatu eguna. Gernikan ohikoa zena baino asko jende gehiago elkartzen zen astelenetan. Gernikan garai hartan 5.610 biztanle zeuden erroldatuta eta errefusiatuak zaurituak zirelata 10.000 bat pertsona edukitzera heldu zen. Arratsaldeko 4 aldera, Andramari Elizako kanpaiak jokasi ziren, biztanleria hegazkinen etorreraz ohartarazi nahian. Honako hegazkin hauek, Kondor Leio Alemaniarrak Italiako Abiazio Legionarion eskoltapean, Gernika bombardatu zuten 3 ordu luzetan. Hegazkin hauek, 250 kilo pisatzera hel daitezkeen bomba purtzaileak eta bomba zu eragileak jaurti zituzten. Honetaz gain, zutan zeuden erakinetatik, iesi edota babeslekuetatik familia kideen bila ari ziren pertsonan aurka metraiatu zuten. Zein izan zen beraz Gernika erasatxearen helburua, garrantzia militarrik ez zuela kontuan izanik, altxatuek tropa errepublikarren atzera egitea oztopatu nahi zuten, baina errenteriko zubiaren tamainuko zubi bat zuntitzeko ez ziren beharrezkoak bomba zu eragileak ezta biztanleriaren aurkako metraiatzea. Bertsio hori ez da erreala. Helburua populazioaren eta euskal troparen adoragabatzea zen, Euskadik amore eman zezan. Ez zen helburu militarra baizik eta izu bombardaketa bat, gero, Bigarren Mundu Gerran garatuko zena. Hau izango da herri zabal baten aurka lehenengoz egingo den erasoa, non hiriko 185 baino gehiago suntxitu zen. Eraikin gutxi batzuk mantendu ziren zutunik eta hauek aupagarriak dira. Arma fabrika zeuden gune industriala, Gernikako arbola eta batxaretzea eta errenteriko zubize. Zaila da oraindik gaur egun galdutako bizitzak zenbakitan ematea.
orduko Eusko Jaurlaritzaren biktima kopurua 1.144 da, kontuan izanik, ilotxak eta ospitaletan hildakoak, Obi komunak, Andramarikaleko babeslekoan hildakoak, baina ondoren egin diren ikerketek zenbaki desberdinak ematen dituzte, 12, 200, oso zaila da zenbaki zehatz bat ematea. Salamankako kuartel orokorretik bombardaketari buruz ezer ez ekitela adierazi arren, honen gaineko erantzukizuna bilatzerakoan pertsona hauengana jo beharko genuke, Ristoffen, Bigon, Mola eta azkenik Franco. Gau hartan, Bilbon zeuden atxerriko zeinbat kasetarik Gernikara heltzea lortu zuten, George Stier, Noel Monks eta beste batzuk. Eta hauek izen ziren bizirik irten zirenen lehen testigantzak jaso zituztenak. Benetan gertatu zena argitaratzeak, nazioarteko salaparta garrantzitsua ekarri zuen. Altxatuek inoiz ez zuten onartu bombardaketa gertatu zenik. Euren esanetan, Euskal eta Asturiar gorri separatistek euren iesean piztutako zute bat izan zen. Apirilaren 26an Gernika erasotua izan zen, eta 29an altxatuen tropak sartu ziren. Altxatuen tropak soldadu, italiar, aleman, marroki eta erreketez osotorik zeuden. 1937an Gernika bombardatu zen, eta 1939an gerra amaitu zen altxatutakoen garaipenarekin. 40. hamarkadan, Gernikak Regiones Devastadas programari heldu zion, bere berreraikitzerako beharrezko bi baldintzak betetzen zituelako. 1. hondatutako hiriaren 70%-koa baino gehiago izatea, Gernikaren kasuan 85%-koa baino gehiago zen, eta 2. Franco hiribuldoko seme kutuna izenda zedila. Berreraikitzea urrengo urteetan zehar luzatu zen, preso errepublikarren eskutik. Momentu horretatik aurrera eta 80. hamarkadara arte, Gernikan gertatutakoa isildu egin zen. Bizirik irten zirenek ez dute gertatutakoa ahaztu nahi eta 1937an bombardaketaren 50. urterrenean adiskidetzerako lehen urratsak eman ziren. Forsen hiri alemaniarra eta Gernikaren anaitasunarekin. Roman Herzog kantxiler alemaniarrak bizirik irten zirenei bidalitako gutunarekin eta ondoko akzio desberdinarekin. Inmemorian izeneko gela borobil honetan, non bizirik irten zirenen esaldia dugun, ahaztu gabe, mendekurik hartu gabe, adiskidetze prozesuen gaiari heltzen diogu, ez bakarrik Gernika eta Alemaniaren artekoari, baizik eta munduko beste lekuetan emandakoei. Hala nola, Ipar Irlanda, Hego Afrika eta bar. Naiz eta garaia kritikoa izan, Errepublikako gobernuak Parisko nazioarteko erakusketan parte hartzea erabakitzen du. Mundua jakidezan Espainiako Gerra Zibilean pasatzen ari zena. Horretarako garaiko artista ospetsuenak gonbidatzen dituzte, haien artean Picasso, Espainiako pabilioia errepresentatzeko. Picassok kuadru mural handia egin behar zuen. Margolariak onartu egin zuen, baina ez zion lanariekin, La Humanité egunkarian Gernikako bombardaketaren gaineko artikulua irakurri arte. Momentu horretan azten du bere maisu lana. 20. mendeko artearen ikonoa eta bake simbolo unibertsala bihurtuko zena. Museoko 3. eta azkenengo galderari helduko diogu, non gaur egungo bakearen eta giza eskubideen egoerari buruzko hausnarketa egingo dugun. Zer dakigu giza eskubideen gainean? Baldakigu 1948ko giza eskubideen adierazpen unibertsala dagoenik? Egon gela honetan, funtsezko 3 eskubideren gainean sakonduko dugu, eta gaur egun ere zenbateraino urratzen diren egiaztatuko dugu. Ezin dugu erakusketa iraunkorra bukatutzat eman, ez da gaur egun bakeaz hitz egin ere, urte hauetan gertatutako bortizkeria eta terrorismo egoerak tratatu edo jorratu gabe. Zeintzuk izen dira gatazka honen ondorio agerikoak eta ikus ezinak? Biktimak, mehatxatuak, hildakoak, bortizkeriaren kultura, espetxe politikaren gizagabetzea, eta bar. Zein da jende anonimo askok eta mugimendu sozialek Euskadiko bakearen alde egin duten lana?
Bizita guztien zehar gidatu gaituen Gandhiren esaldiak, hau da, ez dago bakerako biderik, bakea bera da bidea, bakearen militante aktiboa bihurtzera eta bakearen aldeko konpromisoa hartzera gonbidatzen zaitu.